Kaixo, publikako irakasleok aukera daukagu gure posta kontuarekin, Googleeko aplikazioetara eta Microsofteko aplikazioetara sartzeko. Irakasle guztiok daukagu, aktibo daukagu edo ja egina daukagu, baina gian norbaitek ez daki zein den eta ez daki nola sartu. Ez dakinean nola sartu, zuzendaritzak edo premia arduradunak eskuratu diezaioke bere erabiltzailea eta pasahitza. Ikusiko dugu nola premia arduradunak nola egin behar duen edo zuzendaritzak nola. Goazen IPA kontuarekin Microsoften sartzea, Microsoft Office. Hemen gaudela Office 365ean, IPA kontuarekin sartu bagara, hemen daukagu administrari panela. Zuzenean sartu daiteke ere navegatzailean jartzen badugu, admin.microsoft.com ere badaukagu. Hemen gaudela, sartuko gara erabiltzaile aktiboak. Eta hemen ikastetxeko erabiltzaile guztiak agertzen zaizkit, baina iragazia jarri diezaiokete. Kasu honetan nahi ditut irakasleak. Hemen agertuko zaizkit ditudan irakasle guztiak. Norbaitek ez dakiela bere pasahitza zen den? Egingo diot, hemen ikusten duzuen giltzatxo honetan agertzen da pasahitza aldatzeko aukera. Hemen jarri dezaket pasahitza bat, eskatu erabiltzaileari pasahitza aldatzeko saioa lehenbizikoz hasten duenean. Ni jartzen diodan pasahitza sartzeko bakarrik eta gero berak aldatu egin beharko du. Baita ere egin dezaket hemen jartzen badiot bere helbide elektroniko pertsonala edo ikastetxean bertan sortu dioguna, ona iritsiko zaio erabiltzailea eta pasahitza. Eta gero berak pertsonalizatu ahalko du pasahitza. Zuzendaritzak ere posible du irakasle.euseko erabiltzailea eta pasahitza lortzea. Aplikazioetara sartu eta hemendik sartuko ginateke. Aplikazioetan gaudela, emango diogu segurutasunaren administrazio eskuordetua. Berriro emango diogu. Hemen daukat, hau da, gure posten kudeaketarako aukera dauzkat. Ikaslena, irakaslena, kasu honetan nahi duguna da irakasleen posta. Hemen bilatzailea dago, abizena jarriko banu, aurkituko nuke irakasle hori. Bestela, posible da guztiak agertzea. Hemen ikastetxean dauden guztiak agertzen zaizkit. Hemen pasahitza jartzen duen hontan, agertzen da defektuz jarri zitzaiona, baina agian ez da oraingoa. Agian aldatu dute, eta ez da orain daukatena. Beraz, hau ez da oso fidagarria. Posible da Excel batean deskargatzea datu hauek. Baten diot honi eta deskargatzea. Nik nahiko banu pertsona bat topatu eta pasahitza jakiteko zein den, adibidez, hau, nahiko banu honi pasahitza aldatu, emango diot xehetasunak,
eta pasahitza berregitea. Hemen pasahitza berregin ematen badiot, eta onartu, jarriko dio berriro pasahitza. Denbora pixkatxo bat kostatzen zaio, baina hasierako pasahitzera bihurtzen du berriro. Eta horrela, ez badaki irakasle batek, aukera ematen diogu sartzeko irakasle.eus.